Argiaren podcasta. Egon Argia, lurrari entzuten dion saioa. Ongi etorri Egon Argia saio berri batetara. Gaurkoan, ekarko dugun gaia berezi antzekoa da, zeren Jakoba Errekondori Argiako bere asteroko zutabetako batean irakurri genion, egon badirela Euskal Herrian ekoiztutako bananak. Pertsona askorentzat frutari gustokoenetakoa horixe da, kirolean ere oso zabalduta dago, eta klima subtropikaletatik ekarretako jakiek janoi ditugu. Berle bildutakoak, baina gero kilometro ugari egiten dituztenak. Gaurko kasuan, Euskal Herrian bananak hazten dituen kide bat ekarri dugu, baina hori gutxi ez eta beste frutu esotiko pila lantzen dituzu, tartean mangoa, marakuia, litxia, luloa, aguakatea, zuhaitz tomatea. Gurekin dugu Igor Lete, Ispastarreko Iparragirre baserreko kidea. Ongi etorri, Igor. Bai, egunon. Zuhaitz tomatea lantzen hasi omen zinen, eta gerora ekologikoan lan egiten duzu, eta zure produktuak zenbait jatetxetan eta azoketan ere saltzen omen dituzu. Bananatik hasiko gara, gero ikusiko dugu zure zenbat produktutaraino iristeko denbora daukagun, baina esan bezala klima subtropikaleko jakia izaki, Ispasterren lantzeak zer dakar? Klima egokia da beretzako? Bueno, egokia ez da, baina egutegian dauket, eta, emotoste batzutan. Batzutan, urtean zenbat ematen dizu gutxi gora bera edo? Bi bider edo, baina landar asko dauzelako. Aipatu dugun bezala, beste klima batekoa izaki, Euskal Herrian egiteko orduan, zer da? Klima aldaketaren ondorioz, nahiz eta negutegi barruan izan, emateko aukera duela, hala ere, egokitzapen bat behar du? Klima aldaketiana isilik da, baina segurutik dana bez. Eta aipatu dugu, Ispastarreko Iparragirre baserrian duzula ekoizpena. Izan diteke zure baserriak ere baduela kokapen berezi xamar bat, bakostatik gertu dago, ezagite ze baldintza gehiago sumatu dituzun, aldeko zaizkizunak edo are kontrako ere izan daitezkenak, ze berezitasun dituen zure kokalekuak. Nire kokaleku dauke, leko epela dala, itxosu albundak dakarrela, alturan dagoela. Gauza txar bakarra, aizea. Ez eta suna eta ez? Keba, gutxi. Alturagatik edo itxasotik gertu izategatik? Bai. Eta banana lantzen duzu? Bai, pare landara dauketan sartun da, ja pilo bat urten di eskinetatik eta... Eta ze diferentzia dauka platanoarekin? Ze banana eta platano desberdintzen zaizkigu, baina gero ezakit... Niri platanu da. Platanoa? Bai. Orduan banana lantzen duzula, hori nondik atera duzu? Ez da, konfundidu gozin. Eta ze diferentzia dago batetik bestera? Ez dakite forma den, ekoizte landarea antzekoa izaten da, ez da? Bai, banana da 3 hilabete, heltzen denpori dauke, 3 hilabete heltzen, da platanuak 6 hilabete. Nola da platanondo baten azte prozesua edo bere bizitza landare txikia denetik fruitu ematen duen arte, ze biziziklo dauka? Urte bete da erdio, 2 urte. 2 urte. Azten da, landara txiki bat sartzozu, 2 urtera ondixio urteten da, lora bat urtetze hotza, da gero lori zabaldu itxen da, antxo urteten di frutak, eta gero 6 hilabete etxain bizu. Bertan daukala bai, frutua. Da gero itxozu hori kendu, fruti, da mostu. Landara mostu imer duzu. Bai. Behin bakarrik ematen du baten. Hori da. Eta posible da urtean, lehen bere oinarrezko klima gatik eta hizketan aritu garelako, urteko 2 garaietan eman dezake fruitua? Ez dut zan 2 garaietan, kumak urtetan dizele, umeak urtetako beko partetik, lehenengo sartu zu landara bat, baina gero 2. urtin daukezu 5 landara. Hori da, ugaritu beraz egiten da azpitik. Bai, azpitik.
aloe vera modun. Aloe vera Bai. bezala, kuma txikia bezala ateratzen Bai. zaio, ez da, herrizuma batetik edo hortik gehiago ateratzen dela, baizik eta ben emandakoan moztu egiten da, ez duelako gehiago emango. Bai, moztu itxen da. Eta horrekin zer egiten duzu edo, zer egin daiteke konpostatu egiten da bere hortan, Bai. landare bat balitz bezala, Bai. ez da, zuaitz bat bezala su egurretarako edo ez du balioko. Ongi. Aipatu du baita ere, erosteko puntuetan guk dendan erosten duguna, urrutixe marratik edo ekarretakoa izaten dela, eta jakin badakigu biltzerako orduan, berle xamar biltzen dela, arboletik edo, landaretik biltzen denean hori dena berde egoten dela, baina guk erosten duguna hori-horia da, hortartean zer gertatzen da? Bai, normalin Kanariaz idakartzen da honin berdi batzen dago, pestan zuaitzean heltzen danik. Eta zer da, handik onarainoko bide horretan ontzen joaten dela edo berde horretan edo ere jan daiteke? 17 graduta pintzen dago heltzen. Eta zenbat denbora egon astebetean? Bai. Zuk prozesu hori egiten duzu? Bai, aurten eiot plastiko lehenengo, periodiko ostuk, antxe, txorten azpixen kolokau, gero plastiko bat azarratu, da gero klimatizadora dauketela ez etxin, ipini 17 grado, da astebeta ja heldu izan. Ia zu baino baldintza hauetan bizi dira platano horiek? Da gero mantenitzeko ez pasetako, 12 grado. Ontzeko prozesu horretan, ze puntutan, esan zu, behin arbolan bertan edo landarean heltzen dela eta ikusten dela biltzeko moduan dagoela, momentu horretan jan daiteke edo astebeteko prozesu hori? Bai, hori prozesu, ontzine berdi egixe goten da. Da, asala da ukitzen dago gogorra da, pegauten mogun egoten da. Eta ontze prozesu horretan nola jakin daiteke, noiz dagoen, gozo puntu horrekin edo koloriaren bidez? Bai, koloria azteako hori hartzen da. Beste kontua zen ere, baituzula arbola berezi gehiago ere, ohiko baratzagintza edo, gu hemen ohituta gauden baratzagintza badukazu, baina bestelako landareak ere baituzu. Nik batzu zerrandatu ditut, ez egit horiek diren, gehiago baituzun edo zer nolako landarea dituzun? Bai, ezazuzena dana dauket. Besteri badukazu? Bai, hori pitaia bai. Pitaia zer da? Pitaia holako dragon fruit. Arroz moduko... Bai. Eta ematen du hemen ere? Bai, niri moste. Zer lehituzu alakoak? Asko estuzte mote, baina 10-15 fruta beti motuzte, azkenen guretan. Aipatu ditugun guztiak, bai mangoa, marakuia, litxia, lulua, aguakatea, horiek denak, aguakateak landu izan ditugu eta badakigu kanpoan ere ateratzen dela, negutegiak behar izaten dituzte hemen ateratzekotan? Bai, pitaia kanpun hasten da, hori ez da fruti emongo dauen, baina kanpun hasten da. Behanik ipintze dut lan pitaia, da gero ez lan aukitzoten negutegian tomateak eta hori, negutegi barron ipintze dut pitaian gainitan lanpara bat. Argi emateko do? Ez, gabaz ipintze dut lan tuta edo hori danak juten di lanpara da pi bat botikak itxie botatzetu lan. Da lan pitaia ebe argixe guztetako, da... Holan emoten dago. Gaitzak eta sortzen zaizkie, gaitz berezi diren batzuk edo... Pitaia da, ez. Eta gainerakoei? Bizan duzunik zerbait, ez dakite platanoari hori inozakiot, hori izan esaten da, kotxinilla, osatzen dina erderaz, kotxina, algodonera. Baina hori danin, negutegi danin da honin, Bai, ez dute baina tutak eta horrek ez dut zerretxen. Ze azkenean, ekologikoan lantzen dituzu, baina agian gurean ikustera ohituta ez gauden landare hauek, baduka horrek ekologikoan lantzeak zailtasun bereziren bat, edo beste gauza batzu kontuan hartu hartuzunak beti ere jakinda frutu tropikalak direla, edo ze zaintza egiten diezu? Baina horre, frutak normalen dauki azala lodixe, gogorra, da kokuk izitzi ez ulotu. Eta... Bakarrik hori feijoa edo horri bai, horrek etzai asko dauk, ia fijitan abile zuluk aukitzen dagoela. Baina zuaiz tomatea da, mango da horrek, azala gogorra da karre, da frutu ez dut zitzen, ez ebez. Eta zerla, jarri eta utzi, edo beste zaintzaren bat eskatzen dute? Jarri da utzi, da ebazu pixka zain du, Gomendatuko zenioke baten bati landare hauekin hastea,
edo kapritxas hasi zinen zu eta gustoz mantentzen duzu, edo Bai, honena zuaiz tomatea. zuaitz tomatea. Bai. Zu horrekin hasi zinen. Bai. Eta Baina kontsumitzen da? kostaldin, bakarrik, Kostaldin edo kostaldetik kilometro gitxi batzuta. Bai, esango dugu, inorka olako interesi baldin baduk edo, elkarrezketa kokatzen ari garela ispasterrako baserri bateko klimaren Ara bueltan. bada horrek orbean da olako lekutan Tomas Eroitza ezebez, Bai, kontsumitzen da zuaitz tomatea, bueno, baduka eskalirik eta? Bai, Zuk nun saltzen duzu? nik merkatuetan. Ze merkatuetan ibiltzen zara? Markinen, Eibarren da Bilbon. Eta gutxi gora bera, zuk zenbat zuaitz tomate ekoitzi ditzakezu urtean, edo zenbat... Ez, hori betireko izaten da, Bai, baina frutua zenbat biltzen duzu? Pio bat. Gutxi gora bera, kiloren batzuk. Ba, ez dakit, zelan esan. Kibuixen dobli. Bai, Bai. Zenbat arbola dituzu? Ba, ez dakit, 200 bat arbola aukiko txuaz. Gero, Txikixa da, niri txikixa di, Zer nirik horre di eskegik. Txikixek urtetan di, baina zabal-zabalak. zabaldu ere, desente zabalduko da. Azitik atetan bazu, kriston alture. Gero fruta hori azokak eta aipatu dituzu, baina antza eskoletan ere Bai. zure barazkiak eta, bueno, horretara bideratzen dituzu, hori haian interesgarria da. Bai. Guk leharti baina eruten dugu, bertoko nekazarisek, lekitxoko ikastola da markineko publikura. Barazkiak eta dituzuen. Barazkiak, bai. Zuaitzeko tomateak eta mangoak eta alakoak ere bai. Beraz ez dituzte fruta tropikalak jaten ume horiek. Hemengo genti ez da akostumbrata da. Baina Bilbon konturetuna, neskak eta umi auki dauenak, umiai emototze eta umiai asko guztetako. Da gero akostumbroan goi, da hori hartuko daue. Sudamerikanuk eixen bat erosten daue. Bueno, zalantzarik gabe bertan ekoitzitakoak mintzat, bueno, beste baldintza batzuk eta bertakoak izan da, hori potentziatuta izango duela. Esan duguna, oso fruta bereziak lantzen dituzu, lehenengo landareak, pentsatzen dut, behin zuk dituzunean, eskeje bidez eta ugaritu ditzakezula, baina lehenengo alde horiek nondik ekartzen dituzu? Alik ez, nik eiote basun lana 18 urten akarnin, 36 urtera arte basun eiot lana. Eta lehen landare horiek? Da ekuatorianuk eta sabizen hau azbierrin, 11 ekuatoriano, eukabizen lekun bierrin, neunitzen Euskalun bakarra, da eskatu notzien zuaitz tomatea, ze horrek di alturakuk, da esatuzten zuaitz tomatea men ondo urtengo zela da. Karrizten hasia, da gero Luluna karrizten Mikel, hori orduñako bat, Mikel Kormenzana edo, berak karrizten. Eta zen motivazio? Berak sakar, nangord eta berak etxusta mermeladak eta hori, da berak karriz mosten hasitxik da. Bera zortik hasi zinen. Bai. Eta gero bestelako fruituak eta nondik? Hori platanu kanariaztik karritxe. Baina beste dana, aguakatik eta litxita horreanak legazpiko lagun batek. Eta zen motivazioarekin hasi zinen alako gauza bereziak lantzen? Segatxik hasi nintzen? Bai, zer tirata edo... Bai, aguakatik sepillo bat aguakate da, hemen. Da nik gero hortutik aparte dauket, beste olako lekeitxonan behien karraspio, mendexa da. Karraspingo gaineko partin da, sepillo bat palazixo mogu kantxin, oindola urte pilotaguk. Da hango jaubiek neuri salduztien lurrak, zeure itzako itxigen duen lana baso pilloa dakarre. Da handaz, kriston aguakateruk. Da esan, da pio eta aguakate sartu neban. Da gero apartean handauzen aguakatek haundixe itzelak, da antxebe hartzutxuaz, da lekeitxone aguakatero itzela daz. Bera, zuretzako berezi izango zen oian, sagarrak edo sartzea. Sagarrape dauket sartu da, Sagarrape pio dauket sartu da. Bada fruiturik orain arte jarri ez duzuna, baina agian, kapritxoz edo gustatuko litzaizukena proba egitea, edo... Bai, baina... baten bat begiz jota daukazuna eta oraindik ekarri ez duzuna, edo... Bai, ez dait. Azai edo lako bat. Hori zer da? Hori palmera modoko bat. Gero mototxue arandanu modoko fruta txikisek pio bat, hori da, hori...
Eta ekartzeko asma badukazu? Bai, Noizko? ez dakipa. Noiz ikusiko dugu Bilboko azokan edo? Ez dakipa. Baten bati eskatu beharrea landarerik badukan edo... Bai, bilina mobitzen, Eta? Bueno, ia, lagun batek giretozten. Bueno, ala, ea ala den. Igor, hementxe untziko dugu, eskerrik asko, holako subtropikala edo ispase subtropikal hori gurera ekartzeagatik. Eskerrik asko zeu, bai. Eta jarraituko du, halako gai bereziak lantzen eta ekartzen gurera ere. Vale, eskerrik asko, Eta zuei ere entzule, eskerrik asko gurean izateagatik, egonarria saio honetan, bagizue, hurrengo saioan ere ekarriko ditugula gehiago, eta talau beste guztiekin batera ikusgai izango duzuela biziberatzea.eus eta argia atarietan. Ongi izan!